Bitartean, gaiz beste eginda unibertsitateari begira jarriko gara izan ere irailaren 14tik aurrera esaterako Deustuko Unibertsitatean eskolak ematen hasiko dira. Gogoratu behar dugu krisi pandemia honetan guztian lehenengoak etxera joaten ikasleak izan zirela, irakasleak izan zirela eta harrezkero etxetik egin behar izan dutela lan edo etxetik ikasi behar izan dutela. Eta ez dagoela oso argi ere zer egoeratan egon garen irailaren 14an, baina edozein kasutan unibertsitate, eskola, zentro guztiek erabaki behar izan dutela ze protokolo ezarri itzulera hori ahalik eta normalena egiteko. Deustuko Unibertsitateari begira jarriko gara, Jose Antonio Rodríguez Ranz delako Deustuko Unibertsitateko errektore ordea. Rodríguez Ranz jauna, egunon. Egunon. Nola moldatuko duzu zuek ikasturtzea? Batzuk presentzialki, beste batzuk online bidez egingo dute, hori guztia nola pentsatu duzue? Oso ondo zenion bezala, irailaren 14an, ze eszenatokin egongo gea inorrek ez daki, ez? Baina, arduraz jokatzea esan nahi du eszenatoki desberdinak aztertzea. Normaltasun osoan egongo gea, ez du ematen, zoritxarrez ez du ematen. Konfinamendu egongo gea, ojala ez, eta ere ez du ematen. Eta orduan zein da eszenatokirik posiblena? Segurazki orain bezala diona neurrik hartu behar dira, babes neurrik batetik, eta bestetik pertsonen arteko tartea mantendu. Orduan, eszenatoki hori posiblena balima da, nola egokituko gea eszenatoki horretara. Eta hori da egin dugun ariketa, eta ariketa horren ondorioz, bi dira hartutako erabakiak edo neurriak. Bata taldeak banatuko ditugu talde txikiagotan, hau da, ez da 50, 60 laguneko talderik egongo, beti taldeak azpitaldeetan banatuko dira, hori batetik, eta bestetik tartekatuz aurrez aurrekotasuna eta urrutiko formazioa. Beti ere aurrez aurrekotasunari garrantzi gehiago edo pisu gehiago emanez. Eta ulertzen duzuek horretan gainera azpimarra berez egiten duzuela, hemen Balluerka Andreak ere Euskal Herriko Unibertsitatearen errektoreak behin baino gehiagotan esan digu, bokazio dela presentzialaren aldekoa. Deustuko Unibertsitatean ere bai? Bai, nik uste azkeneko 3 hilabete hauetako esperientzietik ikasgai batzuk atera ditugu, ez? Eta bata da, urrutiko formazioa aukera berriak eta bide berriak irikitzen dituela, dudarik gabe, baina beste irakasgai bada, gure ustez, aurrekotasuna ezinbestekoa dela esperientzi unibertsitario integral bat izateko. Eta nolabait uste horretan, uste hori berretsi egin dugu. Eta zuek zer hausnarketa egin duzu, presentzialtasuna urritu ahala, irakaskuntzaren kalitateare urritu egiten dela, horrela esan liteke? Ez horren beste, esanet, 3 hilabete hauetako esperientzi ona izan du da, eta nik uste, eutsi diogula ez gu bakarrik, ziur naiz sistemako unibertsitate guztik, helburui eutsi diogula, baina fizikoki egotea, gu uste dugu hori ezinbestekoa dela, eta eredu horri eutxiko dio. Hain zuzen ere, beste giro bat ere ematen duelako presentzialtasunak, bertan egoteak, zentro batean zaude, horretara joan zara, ingurunean lagundu egiten dizu, etxean baldin bazaude aldiz, beste bat aldagai sartzen dira, ez? Izan liteke giroa ez izatea etxe barruan ere onena ikasteko, gertaliteke, baliabide guztiak ere ez izatea egokienak eta erosoenak. Galdetu nien dizuke, ikasleek zer dioten honen inguruan? Ze ikaslei eragiten die, irakaslei ere bai, baina, tira, zuen unibertsitatean daude, eta erabaki beharko dute, ez? Ni unibertsitate honetan ondo nago ala ez? Ikaslek, nik uste, gu bezala, irakasle bezala, ikaslek gogua zuten, berriz kanpusetara tortzeko. Hori ez da posible izan, baina, nik uste, hasieran, emergentzi egoera bat zeon, emergentzi horren aurrean, nik uste, diodan bezala, bai gu eta bai beste unibertsitateek ondo erantzuten. Bai. Bai, elkarrentzuteko arazoa dauzkagu, Rodríguez Ranz errektore ordea. Elkarrentzuten dugu? Bai, justu eske sartu zaizkit realizaziotik edo, nik hain itzan esaten. Denok hartu nahi dugu parte hemen elkarrizketan. Serioari gara eta fundamentuz ari gara, denok hartu nahi dugu parte. Jose Antonio, esaten zenuen.
Ez, nik esaten da, emergentziazko egoera baten aurrean, denok jabetu gea, eta jabetu ginen hortaz, erantzuna izan da, nik uste, ezin hobea, konpromiso aldetik ere ezin hobea, baino emergentziazko egoera bati egokitutako eredua zen. Normaltasunera bueltatzen gean neurrian, eredu hori ere nolabait beste modu batea formulatu behar da. Eta gero, pixkat, zea bat egitearren, ez? Jabetu gaitezen. Asignatura bakoitzeko, osea, kurso batek ditu, gutxi gora bera, bataz beste, 10 asignatura. Asignatura bakoitzeko, ikasle batek egin behar du, 150 ordutako lana. Gutxi gora bera beti batez beste. Beraz, asignatura bakoitzeko 150 ordu. Ordu horietatik batzuk dira, o batzuk izango dira remotoan, osea, urrutizko formazioaren bidez, beste batzuk izango dira aurrez aurrekotasun horretan, eta gehienak beti dira, baino beti, gehienak beti dira gero lan individualak, taldeko lanak, liburutegia, irakurketak, txostenak, eta horiek, askatasunez egin daitezkena. Batzuk egiten dira unibertsitatean, beste batzuk egiten dira etxean, beste batzuk egiten dira. Orduan, zati bat, bai ala bai, remotoan egingo da, zati bat, ojala, gu desde luego saiatuko gara, irailean 14tik aurrea, eta hortako hartu ditugu neurri guztik egingo ditugu kampusetan, eta gero daude ordu gehienak dira, hori, lan individualetarako, taldeko lanetarako, eta horiek egin daitezke, batzutan egiten dira liburutegian, beste batzutan ez da izegeletan, ez da beste batzutan, askatasun osoz, etxean ere bai. Zalantzarik ez. Hau, irakaskuntzari dagokionean, Rodri Herrantze jauna, baina hemen beste galdera nagusia izan liteke, ze gertatuko den positibo bat gelaren batean edo atzematen den momentuan. Horren inguruan, ze protokolo daukazue? Nik uste hor protokoloa, agintariek ezarri dutena eta ezarriko dutena, hemendik irailera bitarte. Gertatu zean, ikuste eta tamalez gertatu zean, eskolan baten edo beste, positibo bat egon dudala, ekaineko saio horietan, hortako daude protokolo bat, ikuste dela, aurrena, persona hori kuarentenan sartzea, bestea, gela hori, porque gu bai saiatuko gera, beti gela berdina mantentzen. Osa, esan dut, taldeak azpitaldeetan banatuko direla, azpitalde txikietan eta azpitalde txiki horiek beti berdinak izango dira. Langabeze datuak ez dira bat ere baikorrak, ikasle buruzari garen honetan, gazte iragin die gehien gaina langabezia honek, atzoko datu begiratu da bintzate ala diote. Zuk orain ikastera doan bati, ze esango zenioke, ez? Panorama, ez dakite, bate baino gehiago kezkarako iturri bintzat nahiko arrazoi badu, ez? Kezkarako iturria badira. Ze esango zenike gazte hauei? Segurazki, oso zaila da, pentsatzea, nik hemendikan 5 urtetara, 6 urtetara, nun egingo dudan lan. Segurazki, egingo dudan lan hori agian gaur oraindik ez da sortu. Nik uste, importantena dela, gaitasun batzuk, eta gurean behintza gaitasunekin batera balio batzuk lantzea, eta horiek izango dira, hemendikan 4 urtea, hemendik 6, hemendik 8 beti ere egokituta, etorkizuneko ateak eriko izkigutenak. Zaila da guain esatea, momentu honetan esatea. Hemendikan 5 urtea, hemen bai, hemen ez. Segurazki, non egingo degun lan, lan horietatik asko, egun ez dira oraindik sortu. Zuek esaterako medikuntzaren graduaren aldeko apustu ere egin duzu, ez? Eta ikasturte honetan hasiko zarete medikuntza ematen Bilbon, nolako harrera izan du horrek eta osasun gintzaren sektore hori azten joango den sektoretakoa izango alda, hor interes berezia sumatzen duzue? Bai. Hor, ez da goizetik gauerako apostu bat izan, 5 urte daramazkigu hortan lanean, aurten hasiko gea, erantzuna ezin hobea izan du da. Memorizain naiz, baina uste 588 hautagai izan ditugula, eta 80 plaza. 588 horietatik, 2 eren gure erkidegotik, eren bat beste estatuko beste erkidegoetatik, eta 20 bat uste ziala nazioarteko hautagaia. Oso kares balimanago, asteazkenian atera genuen zerrenda,
eta, bueno, ilusio handiz, benetan ilusio handiz, etorkizuneko apostua delako, dudaria. Jose Antonio Rodríguez Ranz, etorkizunera begira jarri eta erronka handiak daude mai gainean, irailaren 14an hasi beharko luke ondo bidean eta normaltasunean ikasturte honek, hasiko da, ikusiko dugu ze formula, baina pentsatuta badago behintzat, eta orain datornari heltza besterik ez da gelituko, eta jarri dezazuela arrakastaz ezten eta formatzen Euskal Herriko eta mundu zabaleko gaztegera zu diozun bezala kanpotik ere baitatoz. Estimatua dago beste arte. Mila esker zuei. Gero hartu erretore ordea.